Borroka uztartzen herriok buru jabe. Badira, 30 urte askapena Euskal Herriko erakunde internazionalista jaio zela. Kapitalaren bandera hauen mundua eraisteko garaia iritsi ezote da. Askapenak 30 urte gure helburua lortzearen bide. Askapenak 30 urte borrokak uztartzen herri buru jabe. Hamar urte gure helburuak lortzearen bide. Askapenak 30 urte borrokak uztartzen herri buru jabe. 30 urte zantolatuko munduko putreak adi. Kapitalaren gainetik herri askeak aldarri. Kinki janazadi bizitza erdigunera ekarri. Kinki janazadi bizitza erdigunera ekarri. Batak besteak ikasi, joan etorriko elkartasunaz mundu berri bat irabazi. Bagoa zerrika, karrika, azkarrika, goxo aldarrika, oiuka ozen, ez alda polita, ametxen fabrika, ona iritsita nondik gatozen. Kinki janazadi, bizitza erdigunera ekarri. Kinki janazadi, bizitza erdigunera ekarri. Bihotz internazionalista, elkartasuna da protagonista. Bideak lotzen zenbat dinamika, kateak hautsita lokarria sortzen. Kinki janazadi, bizitza erdigunera ekarri. Kinki janazadi, bizitza erdigunera ekarri. Askapenak 30 urte gure helburuak lortzearen bide. Askapenak 30 urte